bai, gaurko arazoak 2008an hasi ziren, ez? Ba, krisiarekin batera, Berkarako jendea etorri zan honea, hango labea itxi zuen. Eta handik urte batzutara, bi urte, berandugo, Madrileko jendea etorri zan baita ere ona. Bilabardeko planta itxi zuen, Madrilen. Eta jende guzti hura hemen sartzeko, ba hemen genezkagun, esan dezagun jende jakintxuena, o gehien zekinten guzti horiek, ba prejubilau eta 57, 58 urtekin etxera bidatu zituzten. Orduan errelebo generazional hori ba kostata intzan, ez? Eta ba hori, jakinduri asko bidean galdu genuen. Horrekin batera krisiak ez zigun lagundu ez dare. Eta baita ere argiena eta gehien bat gu behintzat arrazoi handiena Vitalek erosi zuenean 2007an ordutxetik honea ez inbertsiorik egin, ez du kontratazio berririk egin, bazirudien hasieratik bera argi zeukala, ba hau urte batzutarako epe bat zekala, ez? Eta urte batzutan ba hori. Itxi edo behintzat gutanak kaleratu ingo zituzela, ez? Guk esaten bezala, azkenean hau limoi bat izango balitz bezala, hartu esprimitu, zuku guzti atera, eta gero bota egin gaitu. Eta gaur egun, guk pentsatzen dugu ere, biabilitate plan bat mai gainean jarrita, aurrera eramateko moduko planta dela, ez? Baina noski, hor hartzelorrek bere pauso handi hori ematen ez balin badu, bade ez guk egiten ditugun gauz guztik. Eta hortan gabiltza, burruka hortan. Vale, ba, azken bi hiru urteotan, ba, enpresa urtero egon da, ez, numeroak ez ginitugula ematen, krisia dela eta, gastuak oso handiak zirala, bai materia priman, bai energia prezioa baita ere oso garestia zala, eta urtero ultimatuna ematen zigun, ez, numeroak aurrera ateratzen genitugun, edo bestela itxi gozun planta, ez. Eta presio hori jasan da, ba, oain dela hiru urte, langileria, ba, danon artean behintzat aurrera atera genuen konbenio bat, eta konbenio hortan 112 jesten genuen guk, gure soldata. Pentsatzen hortan, ba, esportzu hori ba, onagarri izango zala, ez, enpresantzako. Hori esaten ziguten behintzat. Eta oain dela bi urte baita ere, 2014an, enpresa baita ere fleksibilitate bat eskatzen ziguen baita ere gure kalendariotan da eta beste apostu bat egin genuen ba hori gu fleksibilitate guztia ematen geniogun kalendarioak eta aldatzeko ba hori pedidoak nora iristen zian aina ba aurre atatzeko lana baita ere. Orduan gure aldetik azken urte hauetan kriston espertuak egin ditugu, ez? Eta beti bota ditugun falta, lehen esan dugun bezala, ba hori inbertsio falta, diversifikazio falta hori, ez? Edo gehien bat, ba, denborai pixkat aurre hartu, ez? Guk egiten dugun produktua gehien bat eraikin zentako da, eta burbujen mobilien hori ustu zenean, ez? 2008an, ba, enpresa bazekin, ez? Ba, guk egiten genuen produktu hori, ba, ez zekala irten bide, lehen dauzakan irten bide hori, ez? Eta, ba, falta hori sogatu zaio. Ez dira kapaz izan behintzat, merkatuak eskatzen zuna kaleratzen, lehenoko produktuak jarraitu dugu, hobekuntzak egin ditugu, kostea jetxi ditugu, produzioa baita ere handitu dugu, baina ez da nikoa izan, ez beraiek esatu dute alere, ba hori, sobreproduzio bat dagoela Espainian, ez, tona gehiagi egiten diala, altzairu, beharra da, dagoen behar nintzako, eta azkenean, ba, beste modu batean produkzio hori organitza hori behar duela. Eta beraien, ba, era errexena, enpresak itxi eta hango lana, ondakagun lana, beste toki batzutara eraman. Eta ba, hiru enpresetan egiten zena, ba, bi enpresetan egin. Eta hirurehun, laurehun, bostehun, horra batzen ditun langile guztiak, ba, kalera bota. Eta hortan aurkitu geha, oin dara hilabete terdi, gorrela esan ziguten, azkenean egin genitugun esportzu guztiak ez zutera ezertarako balio, eta alere, bere ontasun guztian beste postu bat jartzen zikutela mai gainean, baina nun eta Asturia zer. Eta gainean esan digute baita ere, gure soldatak, ba, hango soldatetei heldu beharko diogula, ez? Hori esan nahi du, ba, jetxera jasoko degula berriro ere, gure soldatetan. Eta ez gode prest, gainea ez gure gati bakarrik, hemen herri hau eta eskualde hau ez da ulertzen hor begozurik gabe, ez? Artelorrik gabe.
zatik azkenean ba gukara jutea herriontzako ba kriston golpe handia da. Eta hori benetan azkenean pasatzen baldin bada, ez gure lana bakarrik, hemengo komertzo, taberna, denda, danak izango dira azkenean nabarituko duena golpe hau, eta herriantzako azkenean hau hileka da, ez dakigu zen baden bora irango duen horria oaindakan jendetzarekin, seguraski beraka handiak ingo du, eta ez dugu hori onartu nahi, ez dugu onartu nahi. Ba, izatik azkenean, mai gainean ez da bakarrik enpresan lan egiten ditugun 350 pertsonen familien ba, egoera, ez, edo bizia nola antolatuko dugun bizi hori, ez. Gutaz aparte, beste 300-400 pertsona daude baita ere kontrata auxiliarrak edo gurekin lan egiten dutenak baita ere egunero, baina ez daudela enpresa barrun. Eta horiek kalegorian geratzen dira lanak. Baita ere, Goi, Trasurola, gurekin transportean lan egiten duten guzti hauek baita ere, horiek kalean geratzen dira kale gorrian, ez dakate beste zeinekin lan egiterik, gurekin egiten dute lana esklusibitatean, ez? Eta horiekin batera, ba, hori herrialde guztia da, ez? Behintzat horra pentsatzen dugu, ez? 300 pertsona, 350 pertsona plantillan, baina beste 300-400 baita ere, gurekin lanean egunero 750 familia, eskualde guztiko familia guzti horiek, hemen dikan, kanpo, obeintzat, hemen ez balin badira bizi, o ez balin badute gastu egiten, diru ez daukatelako, lan ez daukatelako, bazkenean hori pobrezia ba, ugaldu egiten da, ez, arlo guztitara. Eta hortan, borroka hortan, behintzat, gu jarraitzen dugu ez, enpresak ez du ezer entzun nahi, beraiek bere planak aurrera eman dituzte bai edo ez, guk saiatzen ari gera bide guztitatik beste alternatiba bat proposatzen, o beste alternatiba bat proposatzen, ea enpresa sartzen den beste negoziazio mota batera, baina ez dute nahi. Beraiek alare esaten dute, beraiek mandatu bat daukaela, eta ba, beraiek bakarrik mandatu hori ejekutatzea etorri dira. Ez daukatela ez podererik beste edozer gauza negoziatzeko. Eta azkenean, guk ikusten dugu, multinazionalen hauen aurka, guk ezin dugu ezer egin. Orduan, ulertzen dugu Eusko Jaurlaritzak, diputazioak, udaletxeak, presio handiagoa egiteko aukera daukatela, eta beraiek egin behar duela lan hori, ez? Eta Eusko Jaurlaritzari eskatu diogu eta jarraituko diogu eskatzen, beraien responsabilitate hori aurrera eramatea, ez? Gurekin baita ere konpromiso batzuk hartu zituzten, eta konpromiso horiek bete egin behar dituzte. Eta behintzat, saiatu daitezela. Ez dela izan, beraiek saiatu ez diralako, behintzat hori konpromiso horiek bete ez dituztelako. Eta horren zai gaude, enpresa jaurrengo asten, bukatu nahi ditu ja negoziazioak, beraiek lehenengo egunetik argitzen baten zen nahi zuten egin, eta hortan ari dira, bere indar guztiak, hortan finkatzen dituzte, eta debora gutxi geratzen zaigu ja. Eta Eusko Jaurlaritzak kasu honetan Arantxa Tapiak eta Urkulluko danak ez bali badituzte karta guztian mahai gainen jartzen hurrengo asterako edo hurrengo 10 egunetan ba segurazki enpresak esan digun bezala naiz akordia egon edo ez egon bere neurriak aurrera eramango dituela eta trasladoak martxan jartzen hasiko dela. Orduan egia esan denbora gure etsairik handienetako bada momentu honetan. Bai, ba, tamalez, azken urteotan euk ditugun politika industria faltak ba, gaurko miseriak erakusten dizkigu, ez? Eta naiz eta behin eta gehiagotan esan politika industria hori beharrezkoa dela, ezin zaiola kanpoko jende honei onera horrela etortzen utzi, egun urte dakan enpresa batek 8 urteetan txikitu eta jende guztia kale gorrian uztea, ez dela bidezkoa hori, eta horren esku hori aldatzeko daukan posibilitate bakarra Eusko Jaurlaritzatik lan egitea da, ez? Guk arantzari izan geniogun hasieratik gure postura bakarra fabrikaren alde zala, hemen lan postuak mantentzea zala,
Eta beraiek lehenengo enpresari bidaltu zioten lehenengo plan edo viabilidadeko plan antzeko batean berak aukera bat baino ematen zizkion enpresari, ez? Eta guk kritika egin genuen, zatik pentsatzen genuen aukera gehiago ematea lehenengo aukera debilitatu egiten zula, ez? Eta guri balio zigun bakarra zala, ez? Eta eskatu ziguten guk gure ideiako plan horren barrun sartzekotan beraiek enpresari baitare bideratuko zituztela, ez, ideia horiek. Eta ez dute horrela egin. Guk esan geniogun espresuki kentzeko berak esaten zuen lehenengo posibilitatea o lehenengo bidea zala fabrika martxan mantentzea, lanpostuak hemen mantentzea, baina gero beste aukera horiek esan geniogun kentzeko, ez genuela ulertzen nola jartzen zituzten gauz horiek, guk espresoki esan geniogunean horiek ez zirala guk benetan ikusten genitugun irtenbideak. Eta ez ziguten kasurik egin. Azkenean, plan hori beraiek jarri zituzten gauza guztirekin bidaltu zizkioten hartzel horri, eta kritiko hori egin geniogun. Eta gainea, ulertzen dugu, ambiguade puntu batekin egiten dituztela gauza hauek, ez dakigu azkenean, zatik ez dituzte publikoki esaten argi eta garbi guk esaten dizkiogun gauzak, beraik esatu duten bezala, gurekin bat egin nahi badute. Eta baita ere esan geniogun kritika moduan, nola etzan atera, kasu honetan Josu Erkoreka jauna egin zituen lehenengo deklarazioiek ez eztatzen, ez? Zatik, lehenengo deklarazioiek min handia egin ziguten guri. Eta oraindik ez dugu rektifikazio bat entzun, gizon honen aldetik. Bueno, Erkoreka jaunak lehenengo deklarazio hortan botazun gure plantak itxitzea, Sestaoko plantari oxigeno poltsa bat eskainiko ziola. Eta Olano jaunak baita ere, egun berean, baita ere botazun, behintzat neurri hau, Zumarraga izteko neurri hau, ea Olaberri eta Bergarako plantan futuroaren alde, o behintzat kanpo geratzen zen, ez, guk genek gaun arazortatik, eta sakrifizio txiki bat izango balitz bezala, ez. Olano jaunak personalki guri esplikazio batzuk eman zizkigun, naiz eta publikoki ez egin, baina Erkoreka jaunak puntu honetan ez du zer gehiago esan, ez, bota zitunak egun honetan, eta Pantxo gehiatu zen gainea. Eta Arantxari eskatu genizkigun baita ere, aklarazio horiek publikoki egitea, eta hori indikant zai gaude, eta segura eski ez dituzte egingo, ez, botatakoak bota zituzten, eta kitxo gan geratu dira. Zer botako zen duke hemen faltan gehien kuteko bat? Eskola? Baina eskola batik, o? Ez, lagunak dauzkatera horri eta... Eta lagunak falta? Bai. Eta familia? Ere, asko. Zein botako duzu gehiago faltan familia? Samaira. Oi, txikiena. Ama ostegun bazka bakarrik eta faltan botako duzu? Bai, ia ez nahi zegoen berarekin. Oh, klaro. Eta txona eta mama? Ere. Nola izan adotzen behar dugun herria? Asturias. Asturias da herrialdea. Eta herria? Abiles. Abiles, ere. Ez dugu uste zuzun gozaten azkenen? O ez? Ba, ez zapit. Zer nahiago ez zuzuk? Ni hemen edit. Azulak? Zer nahi zu? Hemen eskolan geratu nahi zu? Na. Bai? Baina gola gomberriak ingoitu zuan? Asturiarrak? Ez? Han esan dide ondartzak eta dena daudela? Ez ez ondartza da onduan bizirai? Osa, aztuk denai ez esan behar diozu. Bai! Eta eskola politagoa berdin badan? Ez! Bai, nahi zen niko lagunekin? Bai, eta hemen herrian? Bai! Bueno, bale.